Kaixo eta ongi etorri 11.bit saiora. Uda aurreko azken saioa izango da hauxe. Eta zeri buruz hitz egingo dizuegu? Google Wallet edo diruzorro digital berria aurkeztuko dizuegu hasteko. Jarraian musika egiteko modu ezberdin eta berriak ezagutuko ditugu. Ohitura zaharrak berri mantentzea lortu du bertsosaleen elkarteak eta bertsoa.com da horren adibide argia. Gainontzeko edukiak sumarioan. Dirua telefonoan. Musika gailu berriak. Euskal internauten profila. Bertsoz bertso eta klikez klik. Jaik baik du izena. Laster kreditu txartela edota txamponak beharrean nahikoa izango da mugikorra poltsikoan eramatearekin. Google handiak sakeleko telefonoekin ordaintzeko aplikazioa prest dauka. Citibank eta Mastercardrekin elkarlanean garatu egin du. Azken urteetan merkaturatutako tresna teknologikoen artean telefono mugikorra ezinbesteko gailu bihurtu zaigu. Orain dela hamarkada pare bat, enpresa buru edo jupien tresna zela uste zen, eta gaur egun erabat gizarteratuta dago. Hasierako mugikorrek inalanbrikoen itxura zuten, gaur egun alderantziz gertatzen da, etxeko telefonoek hartu dute mugikor itxura. Garapena ez da ordea fisikoa izan soilik. Gaur egungo mugikorren bidez, sarera konekta gaitezke, hiztegia, jokuak erabil ditzakegu, testuak kudeatu edo PDF-ak irakurri. Baina hemendik aurrera jauzi berria eman nahi da. Diruzorroan daramatzagun txampon eta kreditu txartelek konpetentzia berria izango dute. Google Walleta edo Googleen diruzorroa. Google probak egiten hasi da dagoeneko, eta momentuz Amerikako estatu batuetako San Francisco eta New Yorken Mastercard eta Citibanken kolaborazioarekin beta sistema jarri dute abian. Urte luzez garatutako hipotesia ideia bihurtu dute, eta urte gutxiren buruan iritsiko zaigu Euskal Herrira ere egi bihurtuta. Hala ere, hasiera batean, Google Wallet telefono modelo bakarrarekin erabili ahal izango da, Google beraren Nexus S4G-arekin. Oraindik erabat definitu gabe dago, baina Googleek espero du ordaintzeko single tap bat nahikoa izatea, hau da, telefonoaren klik bakarra. Edozein motatako doinuak egin daitezke teknologia berriei esker. iPad delakoak adibidez, aplikazio bereziak dauzka horretarako. Hainbat musika tresna jo daitezke tableta honi esker. Aldakizu zeintzuk? Bestalde, arreta deitu digun beste musika bideo bat erakutsi nahi dizuegu. Bakeroekin sortutako erritmoak jasotzen ditu. iPada eta bakeroak, bi musika tresna arras ezberdinak.
100.000 baino gehiago dira da Euskal Wikipedia osatzen duten artikuluak. Baina nolakoak dira Euskal Herriko internet erabiltzaileak, zein da euskararen egoera sarean? Galdera hauei erantzuteko Amaia Ozerin eta Angerine Elorriaga dauzkagu gurean. Arratsaldeon. Zein esango zenute dela orokorrean euskararen egoera sarean? Bueno, gero eta hobeto gabiltza, gero eta euskaldun hiztun gehiago dago bai sare sozialetan eta bai Wikipedian euskaraz parte hartzen. Orain dela gutxi maiatzaren erdialdean lortu izan dugu Wikipedia euskaraz 100.000 artikulua argitaratzea, euskarari buruzko artikulu bat izan zen gainera, eta Twitterren ere erabiltzaile euskaldun asko daukagu, Facebooken ere nabaria da hasten garela gero eta gehiago euskara zabaltzen, eta bueno, gero eta hobeto. Ebaluazio hori noski datu batzuetan oinarrituz egiten dituzue, zer dio estadistikak? Orain dela gutxi Eustatek argitaratu du azkenengo ikerketa bat, eta ikusi daikegu euskararen egoera gero eta hobea dela, gero eta internauta gehiago dagoela, jada Euskal Autonomia Erkidegoan 1 milioi bat internauta dauzkagu, eta horrek euskarari ere asko laguntzen dio. Interneten erabilerak hizkuntzalde batera utziz gorakada nabarmena, izaten ari du azken urteotan. Bai, batez ere kontutan hartu eta gero eta smartphone gehiago daudela eta sakeleko telefonoetan ere interneten nabigatu daikegula, azkenean internet konexioak gero eta gehiago dira. Egia da, denbora gutxiagotu dela, konexioak gero eta hobeagoak direla eta arinagoak direlako eta epe labur batean gauza gehiago ikusteko aukera daukagulako, baina orokorrean datuak oso onak dira eta Euskal Autonomia Erkidegoan oso onak, Europarekin parekatuta eta gero eta hobeagoak. Ikusleek ideia bat egin dezaten, populazioaren 40% edo erdiak baino gehiago badauka internet etxean, ez? Bai, Euskal Autonomia Erkidegoan, familien artean 57% inguru badauka interneta etxean, eta adinekin konparatzen badugu 15 urtetik gorakoen erabiltzaileen kopurua 156koa da batez bestekoa Euskal Autonomia Erkidegoan. Eta zein izango litzateke erabiltzaile edo internauta estandar horren profila edo? Ez da bat ere erreza egitea, azken finean gero eta jende gehiago ari da interneten nabigatzen, baina ikasleak dira internauta handienak. Ikasleen 87%ak erabiltzen du internet. Orduan 14-15 urte birtarte horretan egongo litzateke bagian interneteko profil estandar hori. Baina egia da gero eta jende nagusiagoak ere erabiltzen duela, eta umeak ere oso adin txikiarekin jazten direla interneten nabigatzen, natibo digitalak dira orduan. Ume eta nagusien artean nabarmentzekoa, agian gehien harritzen duen datua hortxe dago, gazte jendearekin lotu izan da beti interneteta, ez? Bai, 15 eta 24 urte adin tarte horretan erabiltzaileak oso kopuru handia dago, 25, 34 eta 44 urte aldera ere bai, eta aipatzekoa da ere 65 urte baino gehiago dituztenen artean ere kopurua purka igotzen doala ere. Animatuz doaz. Bai, iaztik ona 0,5 igo egin da, orduan naiz eta nagusientzat zailagoa izan teknologia berrietara ohitutze hori, purka sartzen hasten dira ere. Navigazio ohiturak ere aztertzen ditu Eustaten ikerketa honek, zer ondorioztatzen da navigazioari dagokionez? Gero eta denbora gehiago pasatzen dugula sare sozialetan. Interneteko erosketak ere mantentzen direla, baina agian pizkat gutxiagotu direla azkenengo urteetan izan salako boom handia. Eta orain jendea gehiago konektatzen dela internetera ez bakarrik erosteko baizik eta aizia
delako denbora hori pasatzera. Lehen telebistaren aurrean jartzen ginen, eta orain gero eta denbora gehiago pasatzen dugu, gure aizi momentu horietan interneten nabigatzen. Ikerketa honek ez dakite jasotzen dituen zeintzuk diren nagian webgunerik bisitatuenak edo sare sozialik erabilienak? Bai, momentuz 2011 garreneko datuak ez dira oraindik atera, baina 2010 garreneko datuak ikusita, ikusten da argi eta garbi hedabideak direla webgunerik bisitatuenak, sare sozialak, eta bankuen webguneak ere apurka-apurka igotzen ari direla, eta zerbitzu administratiboenak ere. Eta gero bestalde jendeak jotzen du orain interneten bidez. Bai, hasi da jotzen. Eta aisialdiarekin erlazionatuta dauden webguneak ere gorakada nabarmena izan dute. Sare sozialei buruz, badago baten bat besteen gainetik nabarmentzen dena? Bai, Facebook. Izarra. Facebook izarra, baina Twitter atzetik. Twitter agian nahiko ezberdina da, erabiltzaileen profila ezberdina da, profesionalagoa agian, baina igotzen ari da ikaragarri eta euskararekin lotuta ere Twitter, Facebookekin konparatuz, bagian esan daikegu euskaldun gehiago topatu ditzakegula Twitterren, Facebooken baino. Eta zein hizkuntzatan nabigatzen da orokorrean Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian? Gehien bat, gazteleraz. Euskaraz, 22 inguru horretan nabigatzen dute euskaraz, eta 89%ak esaten du gazteleraz nabigatzen duela, baina euskaldun askok nabigatzen dugu elebidun, bai euskaraz eta bai gazteleraz. Orduan hori ere kontutan hartzekoa da. Eta sustatu beharrekoa, ez? Bai. Eta, gaur egun sare sozialak badira webgunerik edo erramintarik bisitatuenak ezinbestekoa da, ez? Hor edozein enpresa, proiektu, erakundek presentzia izatea. Bai, gainera Facebookek hartu duen indarrarekin ikusita, gaur egun Facebookek baliatzen du adibidez aplikazioak sartzea, online dendak sortzea Facebook plataformaren barruan, orduan horrek ematen du ere saltzeko aukera gehiago eta enpresak ezagutarazteko aukera gehiago ematen ditu ere. Asko fundazioa ere hor kokatzen da eta zein da hor bere presentzia? Saiatzen ari gara sarea euskaraz josten. Orduan nahi duguna da euskarak ere presentzia hori edukitzea sare sozialetan. Orduan badaukagu profila bai Twitterren, bai Facebooken, bai YouTubeen eta bai Flickrren. Orduan saiatzen ari garena da hori sustatzea gure hizkuntza sare sozialetan eta gauza teknologikoen bitartez. Eta lehiaketa pila bat egiten ditugu, informazio pila bat jartzen dugu, egunero argitaratzen dugu informazioa gure profiletan, euskara eta teknologia berriekin zerikusia daukaten berri guztiekin. Argitaratzen dituzuen eduki horiek, suposatzen dut edukiaren arabera, plataforma bat edo beste bat erabakitzen dela, zeintzuk izaten dira gutxi gora bera irizpideak? Normalean erabiltzen dugu, egunero argitaratzen dugu, bai Twitterren eta bai Facebooken. Ze konturatu gara erabiltzaile ezberdinak ditugula bai baten eta bai bestean. Gero YouTubeko kanal bat daukagu, bertan 75 bat bideo dauzkagu, ikustaldi askorekin, eta hor material nahikotxo daukagu, euskararekin zerikusia daukaten bai berriak, edo bai lehiaketak, edo ekitaldiak, eta proiektuak. Eta gero egunero gertatzen diren gauza bitxiak komentatzen dugu. Azken finean konturatu gara horre zulotxo bat zegoela, Azkue Fundazioa sartu zen bai jakintza librea eta euskara interneten eta mundu hori jorratzen, eta konturatzen gara jendeari interesatzen jagola. Azkenean guk jartzen dugun informazioa adibidez Twitterren erretuiteatzen dute, hau da gure informazioa beraien kontaktuekin partekatzen dabe, eta Facebooken egiten ditugun lehiaketa eta ekitaldietan parte hartzen dute. Orduan alde hortatik oso pozik gaude. Etorkizunera begira, badaukazuen planik norabait gehiago edatzeko edo? Bai, sorpresatxoren bat prestatzen ari gara. Horretan ezin dena. Ez, momentuz ez, horretan gabiltza,
Eta, bueno, esparrua oso zabala da eta hor gabiltz, egunero jotake, eta urtero egitasmo berriak zabaltzen, sare sozialekin oso erlazionatuta dauden egitasmoak, azken finean guk egon nahi dugu erabiltzaileek dauden tokietan. Orduan gure presentzia nabarmenduko da. Eskerrik asko bi hemen egoteagatik, gaurkoz, ikasturte honen azkeneko saioa da hause, irailean orduan uste dut supratzen dut baietz kontatu ahal izango direla etorkizuneko plan horiek, ez? Eskerrik asko eta hurrengora arte. Venga, agur. Bertsoak entzuteko dagoeneko ez da ezinbestekoa plazara joatea. Bertso plaza digitala bait daukagu sarean. Bertsoa.com atariak bertsozaleei eta gizarte osoari bertsolaritzaz eta ahozkotasunaz gozatzeko kalitatezko zerbitzua eskaini nahi die. Peñagarikanok gaur egundoko parranda bota du. Edo, zu Peñagarikanok bota duzu. Eta etxera etortzea, emaztearen ohean sartu ordez, egaina amonaren ohean sartu zara. Batetik hankorrozka, bestetik errena, oia okupatu du hori da txarrena. Ez da pintakabala, honek dakarrena, kaltzontzillorik gabe, oean barrena, pixkat gutxillo edan, ezazu urrena. Pixkat gutxillo edan, ezazu urrena. Bertsoa.comena 2006ko kontua da, ordurako ja internetak edukien zabalkunderako, indar handia zaukaten, esparru ezberdinetan. Eta, bertsolaritzan ere bideo hori jorratzen ari izan, bai bertsozale.com, bertsozal kartearen webgunea. Eta gero modu esperimentalagoan martxan jarri zuen Estitxo Izagirrek, Garialea, blog bezala, baina bai berso jarriak, bai berso bideoak, bai audioak, bersoa eduki aldetik ere, eta aktualitate maila handi batekin lantzen zuena. Eta, ikusita hor, bapateko eta plazaz-plazako bersogintza zabaltzeko aukera handia ematen zuela internetak, bai espazio aldetik eta bai nola baite edukien aniztasun aldetik. Pixkat ni ordurako kronikan ibiltzen nintzen, erraniko kronikan, eta internetarekin barruen harremana, eta esperimentu bezala hasi izan proiektua. Nik uste funtzioa bera nahiko simplea dela ez. Bertsoa.com da plaza gehiago interneten, eta plaza horrek erakusten du Euskal Herri mailako beste plazetan gertatzen dena. Orduan gure funtzioa da saiatzea plazetan gertatzen den hori ahalik eta modu fidelenean edo islatzen, ahalik eta bertsolari gehien erakusten saiatu beharra daukagu, ahalik eta bertsotan egiteko modu desberdin gehiago, saio desberdin gehiago, eta nik uste argazki osatu hori erakuste dela gure funtzioa ez. Gero, bertso eskolek gauza baterako beharko dute, erabiltzaile arruntek beste zerbaitetarako, agian egongo da ikertzaileren bat edo beste zerbaitetarako beharko duna. Berso saio kopurua azten dijoan bezala, eduki horren zabalkundia ez dela islatu medioetan. Eta base dela formula, interneta bezalakoak, aniztasun hori zabaltzeko bidea ematen zutenak. Eta beste datu kurioso bat ere bai, zenbat saio biltzera eta zabaltzera iristen garan ez. 1500 saio inguru egiten dian kultur fenomeno batean oso porzentajei laburra bildu eta zabaltzera iristea ez. Orduan bilatu behar ziren, bilatu behar dira oraindik ere, porzentajei hori haunditzen joateko formulak bai grabatzen eta bai zabaltzen. Eta, nik uste gaur, ez bertsoa.cometik ez, baina beste medioek ere bersoari igual zeak ematen diotelako, baina nik handiko nirik ezka hori badaukat ez. Bersolaritza asko, baina bersoa bera, futbola asko hitzetzen den bezala, baina futbola asko botatzen den bezala, bersolaritza asko zabaltzen den mediotan, baina golak eta jugadak behar bada bendikan
Ba ez dira, bueno, horiak iritzi personala da, baina ez dira beste zabaltzen. Egia bertsoa dela gure erreferentzi puntu zentrala edo, baina aldi berean bertsoa bera ezin da ulertu inguruan daukan guzti hori gabe ez, eta egia da askotan bertsoari berari leku gutxi eskaini izan zaiola mediotan, eta guk egiten dugula ahalegin bat bertsoak eukiekaztan zentralidade hori, baina aldi berean inguruko horri ere eskaintzen diogu gure arreta, eta informazioak ere badauka bere lekua bertsoa.comen. Azkenean, egia oso polita getzen dela bertsoak eta entzutea, eta bertsoak eta ikustea, baina badaukala, gaur egun bertsolaritza iritsi baldin bada dagoen lekura, inguruan egindan lan horregatik izan dela, eta lan hori ere neurri batean islatu beharra dagoela bertsoarekin batera. Zenbait asko lurrean konturatu naiz aibala, pentsan ezake eukidezula eskape bat zerebrala. Langile batzuk kontratau ditut, bidasko fardoek hartzeko, baina gehiago beharko ditut zure gorpua estaltzeko. Egia nago da txapelakin, ze pinta dezu adizu, bate egiten bizi nahi du ekranjero bat bihurtizu. Barkatu baina kolpe bajo hori, dago duelontatik kanpo. Zumaizirin zeuk eman zenidan, sartzen ez zitzaizulako. Bertsoa.comen sartzen denak bi zutabeko web horri bat aurkituko du. Ezkerreko zutabea informazioari eskainia dago. Momentu honetan lehenengo lekuan dago prentsaurreko bat. Justu Xenpelar dokumentazio zentroaren datu basearen aurkezpenaren ingurukoa. Eta horrez gain bertsolaritzarekin lotutako informazio desente dago, bai txapelketen emaitze dagokiona, bai udaberrian bertso eskolen egunak ospatu dira, horien inguruko kronika batzuk badaude, eskolarteko txapelketen inguruko informazioa ere badago. Eta aipatu behar da, hor momentu honetan urtarriletik ona bertsoa.comek sarean 70 saio inguru jarri dituela, horietako bakoitzetik pentsatu 4-5 bertsoaldi ateratzen direla, bertsoaldi bakoitzean, bertsolari bakoitzak 3-4 bertso botatzen baitu, pentsatu zenbat bertsore eskaintza dagoen hor. Nahi izaten dugu bintzat, asteroko maiztasun batekin posible da neurrian, bertso ekitaldi bat, koberturak eta banda zabalak eta alderdi teknikoak uzten diguten neurrian, zuzenean bertso ekitaldi bat ematen ez. Lehenengo helburua da, jendea plazara jotea noski, hori hortan ez dago dudarik, ez da teknologia berriek plaza ordezkatzea, baina, batez ere txapelketetan eta ikusi dugu arrakasta handi izaten duela, askotan aretuak bete egiten dielako, jendeak izitulako momentu hortan horregon, eta zuzeneko eskaintza hori ere, asteroko maiztasunez aldala eskaintzen dugu. Bertsoa.comen dauden bideoak iturri desberdinak dozela, batzu dira bertsoa.com berak grabatzen dituenak, besteak dira itxetik hortzerako lantaldeak grabatzen dituenak, eta besteak dira Bersozale elkarteak, berak antolatuta daukan herrialdetan grabatzaile sareak biltzen dituenek, eta interesgarri jotze ditugunak sartzen ditugu ez. Sarea azkenean lehio bat gehiago da ez. Bertsoak ze eskaintzen dion sareari? Ez dakit, aipatzen da informazio azkarraren gizartean bizi gerala. Gaur egun albisteak eta jendeak ez dituela osorik irakurtzen, zatika irakurtzen dituela. Bertsoa bada, bere sortze prozesuaren gatik bada azkartasun horren isla ere ez. Azkenean bertsoa bat batean egiten den zerbait da. Askotan aipatzea txikia gerala eta bildu beharra daukagula eta hori dena. Eta Facebooken egoteak adibidez eskaintzen duena hori da azkenean. Oso eskura zaudela eta bertsozaleen komunitatea interneten ez da haina handia ere izango eta Facebooken egoteak erresten du beraien gana iristea ez. Sare sozialek ere erabilpena esaten nuenean, hori bizkate subjektiboa da ez, baina guk lantzen dugun ikuspegi bintzat, nolabait transzendentzia duten ekitaldi, txapelketa bateko finalak,
hor Twitterrak eta lako gauzak, naiz bertan ikusten aritu, parte hartze hori kanpotikan eta ekitaldiaren segimentu konjunto bat egiteak, zentzu handia du, nire ustez. Herriko bertso jaialdi batean, beste bate bilatuko dira, baina ez dago zentzu handurik olako hori, grabatu interneten jarri, edo gehienez zuzenean eman, ikusi nahi duen entzako, eta kitxo ez. Berso.comen ere izan genituen gure zehatxoak, eta hasierako ideatako bat bazan, nola berso eskola digitala sortzea, ez? Plaza digitala horren barrun, berso eskolak ere, bersolaritzan barrun, pieza oinarrizko bat diran, hori ere nola kanalizatu, teknologia berrien bidez, eta internet bidezko formazio bat, Skype bidez kantatzeko aukerak, eta lako pageo batzuk eta izan genituen, baina gero azkenean realidadera itzultzen zera, eta kantatu nahi duna, bildu daila berso eskolan, jarri bate bestia igaiak, edo bilatu zela zea, baina azkenean teknologiak aukera asko ematen ditu, baina beti onenak ez dira teknologiak ematen dituenak. Azkenean sareari buruz kantatuko da, baina bersoa beti izango da bertsoa, eta ez zait iruditzen hori internetek aldatuko duenik. Bertso batekin amaitu genezake gaurko saioa, baina ez litzaiguke oso ondo geratuko. Beraz, bideo batekin bukatzea erabaki dugu. Bizikletak udarako direla esan ohi da, eta guk txirrindula berezi bat erakutsi nahi dizuegu saioa amaitzeko. Oporretan leku batetik bestera joateko aukera garbia izan daiteke, baina momentuz garestiegiak dira ibilgailu hauek. Ondo pasa haudan eta datorren ikasturtean berriz ere, hemen zuekin izango gaituzue. Hurrengora arte. I'm about to go where nobody goes, and you're about to be where nobody's been, and it's about to seem impossible. What nobody shows, and you're about to see what nobody's seen.